Klik. Ekaitza. Ez hotza, ez beroa. Bost izki. Pela. Kolore urdineko marrazki biziduna. Potxokia? Zer? Nola zer? Urdina zaude? Eta, zer daukazu jende urdinaren kontra? Begira! Uau! Zer gertatu da? Busterik gabe, sukaldean nengoen... Ez da posible. Posible da bai, ni armi arma batek aldatu ninduen, zu mikro uin labean berotutako kruasantak. Badaude gauza arraroak, ez da? Hori bai Nekane, orain botere berezi batuzu. Baina, gogoratu? Boterea erantzunkizuna ere bada. Aio! Beno, eta orduan? Orduan zer? Ze egin behar duzu honekin? Bizi, baina lan izpirik egin gabe. Lan izpirik, ulertzen? Nork ordainduko dizu musika pizteagatik? Edo tea berotzeagatik? Energia iturri bat naiz, motel. Eta energia garesti dago. Iberdrolari salduko diot, eta... BOOM! Gogoratu armi arma horrek esan duena. Erantzukizun handia duzu. Erantzukizun soziala. Eta sekulako aukera ekonomia sozial eraldatzailea... Zuk segitz potolo hoiekin. Nik txamponen txintxina bakarrik entzuten dut. Hai ba, zuetzara! Ez daukat denborari galtzeko, gauza bat erakutsi behar dizut. Hau, Hernani da. Hori ez da Hernani. Bai, etorkizunekoa. Hau da zure energia enpresa erraldoien eskuetan jartzen baduzu etorriko dena. Eta jendea? Non dago jendea? Telelanean, 20 orduz, egunero. Larun batetan ere bai? Baita igandetan ere. Badaude beste alternatiba batzuk, energia iturri berriztagarriak lantzen dituztenak, kooperatiboak, komunitatearekin harreman zuzena dutenak, haiekin bat egiten baduzu, hau baino etorkizun argitsuago bat izan dezake Hernanik. Zurea da erabakia, zein mundu elikatu nahi duzu? Berekin hasita... Ez itxaron afaltzeko, gauza bat egin behar dut. Norazoaz? Itxaron, azken gauza bat. 12 izkirekin, 16. mendeko kultur mugimendua. Berpizkundea! Egin klik, eta aldatu energia berriztagarrietara.